Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera iritsi da ostirala, duela gutxi aipatu dugu bezala, eta hori beti da ospatzeko. Baina gaur, ostirala izateaz gain, zoriontsu egoteko beste arrazoi bat badugu. Gaur azaroaren 22 delako, eta azaroaren 22 Santa Xixili eguna musikaren nazioarteko eguna delako. Beraz, zorionak musikari guztiei, eta zorionak bereziki, asteazkenero, gure laborategitik pasadiren abeslari eta musikari guztiei. Gora elkarrizketa akustikoak eta gora musika, gora! Goaz, da zurrumbiloak eroaten bagaitu, musikak salbatuko gaitu. Ibaina naziontan nigerik egiten, ezerik heldu ezin. Goaz, norkatarako gaituen itxaroten, musikak salbatuko gaitu. Zergatik azaroaren 22? Santa Cecilia musikarien zaindariaren heriotzaren eguna delako. Martiri kristau hau artista askok erretratatu zuten, beti arpa edo beste musika tresna batzuk jotzen. Horregatik, lotu da inbeste musikaren arte honekin. Edinburgon ospatu zen egun hau lehen aldiz, 1685. Ordutik, urtero ospatzen dugu musikariok egun berezi hau, eta musikariok diot nere buruari pila bat ikasi dut musikaz irratsaio honetan, eta ni dagoeneko musikari banaiz. Gehienetan ospakizunak hori bai, bazkari edo afari eder batekin izan ohi dira. Eta bazkari edo afari hoietan jaiotzen dira hainbat eta hainbat musika proiektu. Zergatik ez dugu disko bat egiten? Egin dezagun koreografia bat. Joan gaitezen bideoklipa grabatzera Aizkorrira. Antolatu dezagun jaialdi bat. Edo egin dezagun kontzertu historiko bat. Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noiz baidezagun, uda hori galedo iraba. Zabalbideak eta aireak gure bizkuntzak gardezanak. Gaurko egunez, 2015an Oskorri folk taldeak 45 urteren ostean Arriaga antzokian bere azken kontzertu eskaini zuen. Hauxe da, Despedidia izeneko biraren azken emanaldia izan zen. 7 kontzertuk osatu zuten Oskorriren azken biraura. Euskal Herria osoan egin zutena. Getxon, Baionan, Gasteizen, Donostian, Maulen, Iruñean eta Bilbon izan ziren. 45 urteetako kantu bilduma eskainiz. Erdi ezkutuan jotzen eta abesten hasi zirenetik, Oskorrik 3000tik gora kontzertu eman eta ia 500 kantu grabatu zituen. 1971 urtean jarri zen martxan Oskorri, urte hartako martxoaren 25ean, Deustuko Unibertsitateko Paraninfoan. Kontzertu historiko asko datoz, Peio Reparazen mitoaroa, Chill Mafiaren bekeko after kontu hori, Fermin Muguruzaren bira berria. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Gazkatu. Irratikoak antziren bititzen zuzean paella janko zutela. Eta pitita sarri bere muturretan saltzan zudela kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Musikaren egun ederra da azken kontzertu bat eskaintzeko, eta egun ederra da jaiotzeko. Gaurko egunez jaio zen Fernando Velázquez, bizkaitar musikagile eta orkestra zuzendaria. Eragina izan ote du bere jaiotegunak bere ofizioan?
Ze oso musikari emankorra da Velázquez, 1989an zinema munduan hasi zen, eta Koldo Serra, J. Bayona eta Nacho Vigalondorekin batera lan egin du. 2017an jatorrizko musika onenaren Goya saria irabazi zuen Juan Antonio Bayonak zuzendutako Un monstruo viene a verme pelikulan egindako lanarengatik. Eta orkesta zuzendari gisa, orkesta sinfoniko ugari zuzendu ditu, bere azken lanetako bat Zea Maisen elektrizitatearen 25. urteurreneko abestia izan da. Iepa. Lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko du, pentsate euritanten artean. Bada ezpada banoa, egaka ezpada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan atea purtuetara. Bada ezpada banoa, egaka ezpada enoa, zeruak eskaintzen dian abileira. Bada ezpada banoa, egaka ezpada enoa, istiluak ikusten dian. Abeslari baten eriotza musikaren egunean gertatzeak ere badu poesia puntu bat. Duela 2 urte zendu zen Pablo Milanesku batar musikagilea, abeslaria, kantautorea, gitarra jolea eta piano jolea. Silvio eta Noel Nikolarekin Nueva Trova Kubanaren aitetako bat izan zen, nazioartean ezaguna sari ugari jasotakoa, eta Kubako artista belaunaldi baten erakuslea, minbiziak jota hiltzen 79 urterekin. Yolanda, El breve espacio edo Amame como soy abesti ezagunak idatzi zituen besteak beste. Denera 40 albumek osatzen dute haren diskografia. Sus olores llenan ya mi soledad. En la cama su silueta se dibuja cual promesa de llenar el breve espacio en que no está. Todavía yo no sé si volverá. Nadie sabe al día siguiente lo que hará. Rompe todos mis esquemas, no confiesa ni una. Eta eguna proposa izan daiteke disko bat argitaratzeko. Gaurko egunez 1998an The Beatles taldeak The White Album argitaratu zuen. Disko bikoitza zen eta hainbat estilo jorratu zituzten, Blackbird kantatik Helter Skelterera. Urte batzuk lehenago egun berdina aukeratu zuten beraien bigarren diskoa kaleratzeko. 1973ko With the Beatles. Eta egun hartan bertan, Phil Spectorrek A Christmas Gift for You diskoa kaleratu zuen, Gabon kantekin. Tamalez egun hartan, John F. Kennedy Amerikako estatu batuetako presidentea hil zuten, eta diskoen salmentan eragina izan zuen. Jendea etzegoen abesteko giroan egun hartan. Baby, please come home. They've been singing deck the hall, but it's not like Christmas at home. I remember when you were here, and all the fun we had last year. Gabonetako kanta jartzen baitugu, jarri ditzagun gureak. Haze arrakasta izaten ari den Izaroren olentzero. Haze golazoa sartu digon goiuri konturatu gabe oiana. Guztiz. Durangoko azokako nobedadetako bat izango da Izaroren Gabon diskoa. Eta nobedade hoien inguruan ere hariko gara gaur denbora badugu. Hau presio, hau Gabonetako kanta jartzeko Bai, edo gizu. zein estrategia balio du. Bai. Olentzero! Berandu dator! Astoa gaixotuko zen! Mendian bera ikusi dute. Ara! Gonagorri bat! Olentzero gona gorriz, bai dotore! Marido mingi da! Baratozela! Gaur denok elkartu gara musu da besarkada. Goiz goizetik etorri gara denok bada ezpada. Ze pozi jarri dan, Ñigo? Zango nuke. Tira, bagoazen bagarko menuaren kontu gehiagorekin. Alberto Urretxo etorriko da, noski. Santa Cecilia eguna izan da musikari bat behar genuen gurean. Eta oianak astebururako planen agenda osatu digu. Bai, eta La Piel konpainia ere izango dugu kafeutxean. Jaione Urtasun, Iruindarra eta Xabier Flamarike Tafaiarrak osatzen dute, Tafaiarrek osatzen dute taldea. Eta astirik badugu manosferaz hitz egingo dugu. Red Pili, Body Count, sedukzio entrenatzaileak, edo beste hitz batean, matxismoa. Zu bai pili oiana. Aizu, entzuleok, zer esango dizuegu?
Azaroak 22 dituela gaur eta ostirala dela, eta gaurko saioa abiatzeko moduan garela ongi etorri. Bigarren kafean zarete, naiz irratian. Barre egiten du, eta nik ez dakiz zergatik Oiana Maritorenak enbe, egunon! Egunon, Zer egunon. dezu? Alproja hori! Ez errez. Gaiztakerietan zabiltza, Gero esango izan. Erakutsiko dizut, Oiana, erakutsiko dizut. Bai, nola da? Bueno, gero, edo. Ez da nola den. Ez dakirik ere ez, baina urrazin. Bea, musikarizatearen gauzak, nik daukat joera, galtzen naizenean ritmoa subdibiditzeko. Eta orduan, pausa balima da hola, eta pixkat iristeman naiz justu, taka, erdira eramateko, eta orduan bazakit pausarekin zea gertatzen da. Espainiak hidratatzen dabil, behar da, izetxu ibili da, astea, eta ibiliko zen ipurdi biztan akaso, eta euskalo. Goiuri ez eizaren diagonon! Egunon! Oletxero! Ui, barkatu, izketan ari zeizuen hau ino Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 8 eta 76 garrena du, azaroak 2, goizak 10 eta 18. Gu hemen 3 urrengo 2 orduak, zuekin igarotzeko asmotan ongi etorri. Naiz irratian zarete bigarren kafean. Eta tira, Goiuriri oparitxo bat egingo diogu, eta... Bai. Ze Goiuri, zer? Ze opari. Opari bat. Opari bat, bai. Baina gaur ezan ere urte betitze eguna. Baina merezi dut opari bat. Ez que super txintxoa nahi. Bueno, ez da ipa, Oso ondo portatu nahi. Bai? Bai. Mara, tapasa zaitez. Azaroko 22 Santa Ceciliarekin inauguratuko dugu, Gabon kanten hasiera ofiziala bigarren kafean. Inigo abendua esan zenuen. Bai, baina... Tartean Durangoko azoka eta eske ezin da, ordon lehenago hasi berda. Hasiko gara poliki, Vale. Baina egunero ez gara hasiko Gabon kanta jartzen, Artzazu, nik dudane, zuzure da. Artzazu Gau iluna. Hementxe gure txatean Gorkak dio egunon, zer moduz nire maite duta da asteburua. Gaur, asteburu maite dut kolektiboa dagoela uste dute. Ez dakiz zergatik, baina astea bereziki luzea egin zaio bigarren kafearen entzulegoari, eta akaso gidari taldeari de bai. Zuei ere bai? Bai. Nabari dut airean bira, mentxe dio nekane altzelaik. Egunon, ostirala, nire maite duta zaldiekin pasako duten asteburua. Justen, mundu guztiara asteburua begira, bai. Edita Brokosek egunon politak, eskerrik asko, Gorkak bihar gozarin emakumeekin atxalden Bilboran manifa, eta iganden zarautzea bertxotara, eta gaur, deskantsua. Eskerrak, deskantsurako tarte hartzen duen. Eta dio, badauket jertxea Goiuri. Gabonetako jertxea iritsi zaio Gorkari. Bai. Gorria da polita hori, eta postal kolekzionistak kamiseta. Horren bila etorri behar duzu, Gorka. Venga, jarri zer, Gorka, jarri zer. Abestiak, Gabonetakoak. Hori da, Gabonetako abestiak. Hain ez jartzen. Gure Gabon gaua. Aspaldi ezin dudan ikusten lastana, jertxa potolo politori. Darama beti errapatu nauen amarauna gure Gabon gaua. Aspaldi ezin dudan ikusten lastana, jertxe potolo politori. Darama beti errapatu nauen amarauna gure Gabon gaua. Kuriosidadea daukat, eta Goiuri galdetu nahi diot, zergatik gustatzen zaizkizuen beste Gabonak? Ez dakit noiz bait, agian ere aurrean, agian esan du, baino gehiagotan, baina nik ez dut, ez dakit.
Gabonak dira super guai. Bai, baino zergatik? Magikoak direlako. Magia dagoelako, beste urtean zehar ez dago magia. Eta gabonetan jendeak magian sinisten du. Eta urtean zehar aztu egiten zaio magia existitzen dela. Eta gabonetan gogoratu egiten dira. Uste duzu jendeak sinisten duela? Bai, Jendeak sinisten du, magia existitzen dela, bai. Eta orduan, elkartu zaitezke lagunekin afaltzeko, eta, niri bazkaldu, afaldu, edan gastronomiaren inguruan egiten diren plan guztiak gustatzen zaizkit. Gabonetan, horrelako asko egiten dira. Kanpoan bizi diren lagunak, agian ikastera kanpora joan direnak edo lanera kanpora joan direnak, Gabonetan jai izaten dute beraien lanetan eta berriro sorterrira itzultzen dira, eta orduan aukera da pertsona horiek ikusteko, eta urtean zehar agian ez daude inbeste aukera beraiek ikusteko. Bueno, gauza polit asko gertatzen dira Gabonetan, Kuriosia da neukan. Eta umen... Badauka zerbait Peter Panekin? Ez du txarrera esaten, Baliteke, Pixkat Peter Pan sindromea nolabait asetzen duen garai bat delako. Baliteke, bai, eta... Igual batzuk biziga pixkat Peter Pan beti dorron Gabonetan bola egiten zaigu horregatik. Eta orekatuago bizizaretenok Gabonetan espazio gehiago ematen diozu. Ez dakit, hemen behin eta berriz aipatu dugu irratsaio honetan, umei izaera berreskuratu behar dugula batzutan, umek gauzak ikusteko modua edo pentsatzeko modua, egian interesgarria litzatekela helduentzat ere batzutan horrelako pentsakera edukitzea, eta uste dut Gabonetan gure buruari uzten diogula, baimentzen diogula umeago izaten, eta agian urtean zehar zurrunagoa gara, eta Gabonetan ez, baina tira nik ulertzen dut, jenderi Gabonak ez gustatzea, Gabonek badute kontsumismo gorenaren zerbait, naiz eta kontsumismoa urte guztian zer gertatzen den, baina badago Gabonetan hau, badago gehiegikeria estetikoa, ez dakit, argiak, opariak, zuaitzak, dekorazioa, dena da agian gehiegizkoa, eta nik ulertzen dut jendeak ere hori pentsatzea. Ulertzen dut Gabonetan familiek elkartzeko itura dutela, eta zuk ez baduzu harreman oso ona familiarekin, bagian gogorra izan daitekela, baina tira, nik ez dut inor derrigortzen Gabonetan gozatzera ez. Niri berdina gertatzen zait batzuetan udararekin. Badago sentimendu bat dela urte guztia egon behar duzula, udara iristeko zai, eta uda dela urteko garairik onena, seguraldi ona egiten du, kriston plan pila bat egiten dituzu, jendea libre dago, eguraldi ona, arropa gutxiago, eta dena da postasuna eta zoriontasuna udaran, eta nik ez dut hain zoriontsu ikusten udara, eta orduan, nik ere, pentsatu izan dut, igual presio edo gaizki sentitu izan naiz ez, nagoelako pozik uda iritsi delako, orduan, ulertzen dut norbaitek pentsatzea, bia Gabonak datuz, eta nien nago pozik eta gaizki sentitzen naiz, mundu guztiak esaten dit, pozik egoteko eta jai zoriontsuak opa dizkit, baina, bakitzari bera, niretzat Gabonak oso politiak dira, ilusioa egiten dit, abestia gustatzen zaizkit, abestien estiloa, dena alaitasun hori, eta umeen ilusioa, iruditzen zait, izugarria olentzero datorrenean, umeak nola egoten diran begira, kriseioak edo antortxak edo linternak edo nondik datozen, olentzeroren zaido delako. Eta gainera hobeto portatzen dira umeak urte garai. Txantaje emozional kapitalista baten ondorioz. Laizzer izango du gurean Alberto Urretxu, Euskadi Brasen 10. urturren horren inguruan aritzeko, eta maite dute kontutaz ari garela, uste dut Jamie Cullum'en Hang You Lights hau ere gustoko izango duela, zemen Bras gozo-gozoa dago, Bueno, gero argituko digu, brasa eta brasa ez dena. Gero xietazionetan sartuko gara. Hemen metalaz gain egurraren entzuten da, eta nik uste dut horre entzulearekin ere gure oiko frikikerietan sartu beharko dugula Laizter. Nere maite duta, pentsa horren Gabonetaz ari zaretela, egia esan nik Gabonekin badaukat ikaragarrizko korapillo aspaldi, eta ez daizkit bereziki gustatzen. Baina horten Gabonak Euskal Herritik urrun igaroko ditut. Eta maite ditudan... hemen ere Gabonak igarotzerakoan maite duzun jendearekin igarotzen dituzu, eta baina, ez dakit beti
azken urte askotan, 15 bat urtetan, Amerika Latina bihurtu da, pixkat bigarren etxe bat bezala. Eta ondo bidean, eta behingoz erabakia hartu, eta hegaldiak etosteko gai baldin banaiz. Gabon gaua Mexikon igaroko dut, Mexiko iparraldean, eta urte zarra agian Kolombiako oianean igaroko dut. Eta ziurrenik, migratzailez inguratuta. Han bada, krisi migratorio amerikarraren gune garrantzitsuetako bat, Darineko oianean, eta espero dut urte berria. Han astea, justu Kolombia eta Panama arteko muga horren alderik seguruenean, ze badaude esparru ezain seguruak inguruietan, eta balako poza ematen dit, Gabonak beste modu batera igarotzea, bide batez amaituko den proiektu baten testigu izatea, ze han Mexikon maite dudan leku batek maiera izango du, olako kultur, espazio gastronomiko eta lagun baten etxe ere bihurtu izan den, eta nire etxe ere izan den, Mexikon ibilina izen horretan leku baten amaiera izango da, justu Gabon gau aurretik amaituko da Mexikon torreonen dagoen el kiosko, eta bertan baritu izan naiz jotzen, bertan bizizan ditut gauza asko, eta nolabait maite duta, eta maite dut eza ere juntatez zaizkit hemen, baina nire maite duta hori, Gabonak beste modu batea igarotzeko aukera izango duela. Well, you don't like to complicate and read the papers or join debates. He can put a smile back on your face. Hemendik Indiokerrek esan du, baiet, berak ere astea oso luze sentitu duela, baina bihar ere goizean lan egin behar duela. Indioker, ez zara bakarra izango. Nik ez du bihar goizan lanik egingo, ja? Nik asteburu osoan egin behar dut lana, eraz. Ez dut sentitzen oso asteburu... Ez dut pena ondirik ematen inork. Ez. Lana egingo duzu, baina gustoko lana. Lana beti da lana, baina gustokoa. Gauza politak izango dira edo ez? Gauza batzuk bai, besteak ezain beste. Besteak ezain beste. Ze pena. We've all been living on the ground. When Christmas morning comes back around, hold on tightly to the one that you love, 'cause here's the moment we've been dreaming of. You can relax. The jolly fat man has come back. That's no mean feat. I think you can forgive him if he overeats. Eta Gabonekin ari garela, Gabon atarian gertatzen den zerbait ere maite dugu. Bai, baina gure maite dutak ez ditugu esan? Nola ez? Zurea falta da? Dena falta dira? Denak falta dira? Nik nere ez dut esan. Nik nere ere ez? Entzulenak irakurtzen hasi naiz eta aztu egin zait. Baina, ez zait importa, lasai Goiuri bota. Amatxo maitia. Gure maite dutak. Bota, Goiuri. Zine zure maite dut Goiuri? Amatxo, maitia. Esan ez prestatu. Lotxa gabe alakoa. Ez prestatu, baina, pena maten zian maite duten tarterik gabe... Geratzeak. Gustatzen zaidalako maite duten tartea. Badaukat maite dut bat. Hemen ari garela Gabonak direla eta ez direla. Gabonen aurretik, inigo esatera zigoan bezala, badago mugarri bat izaten dela Durangoko azoka. Gabonak iristeko lehenengo Durangoko azokak igaro behar du. Eta Durangoko azoka, badatorretan, nik esan behar dizuet. Entzun nuenean, Gerediaga elkarteko bainat Gaztelurrutia esaten. 2 aste falta dira Durangoko azokarako, pixka bat estresa sentitu nuela. Gu lanera joaten garelako Durangoko azokara. Parrandara baita ere, baina bereziki lanera. Eta orduan estres pixka bat sentitu nuen, baina joan gara, jendearekin harremanetan jartzen, musikariekin, idazleekin, elkarrizketak lotzen, eta orain estresak beste forma bat hartu du, eta orain gogotxu nago. Eta orain maite dut, orokorrean hau gertatzen danean. Izan daiteke, ez dakit, oianaren urtebetetzea da, opari bat egin nahi diot,
eta ez da zer oparitu, estresa sentitzen dut. Ideia etortzen zaidanean burura, jazta, oian eri hau izugarri gustatuko zaio, eta orduan egiten dut edo erosten dut, eta orduan ja estresa bilakatzen da, ja gogotxu zaude, ja nahi duzu iristea egun hori, lehen etzen nuen egun hori iristea nahi, eta orain nahi duzu. Horrelakoak gertatzen direnean, azterketa batekin izan daiteke, ama ikasi behar dut eta ez dakize, eta iristen da momentu bat sentitzen duzula, ja presnago, eta orain egin nahi dut, bestela haztu egingo zaizkit gauza baik, eta orduan, lehen iristea nuen nahi eguna, iristea nahi dut, beraz? Hori, klik hori, ikuspuntu aldaketa hori, gertatzen den unea maite dut. Mindik diote, lotxagabea, aste honetan bigarren eune maite duta prestatu gabe. Zeinak izan du hori? A ber, aste honetan bigarren eune maite duta prestatu gabe, zeinak izan du. Bazik zein izan ziteken? Zein? Ja, nire esan ezin. Ja, baina... Julenek esan du. Julen goikotxeak. Julen goikotxe horre gozok esan dizu. Oian Amaritoren agen be. Ja, nik nentorren maite dut ez batekin, eta hori esango dut, egia da Gabonak eta aipatu dituzuela, baina ez neukan ez zeukan horrekin loturarik. Eta ez dut maite, ez dakit, azken aldin ikusten dut jendearen artean, ostasuna edo pixkat erlazionatzeko moduan. Bueno, ez dakit, ontakeri badagian, baina guk, nik esan dut askotan euskaltegi batean lan egiten dutela, eta bertan sarrerako atea askotan irikita ukitzen dugu, eta ondoan bulegoa dago. Eta bulegoan behin baino gehiagotan elkarrekin egoten gara idazkari eta beste hainbat pertsona. Eta badago, korreoseko langile bat, korreosekoa da. Hola, da. Eta aldizkariak ekartzen dizkigu, arpidedunak gehalako edo dena delakoa, eta egiten du, sartu, bota, ez du uzten, bota egiten du eta atea. Ez du kaixo ere esaten. Eta ez dut ulertzen. Benetan leku batera sartu eta jendea ikusita, ez duzu kaixo esaten. Eta ni beti esaten jot, kaixo! Pixkat ulertzen duen, baina ez du ulertzen. Eta, lanean dago, agian azkatuta dago, baina ez dakit, igual goxatu daiteke, norbaitekin hitz egin detek, ez dakit, ez zer gustatzen. Haien presa izango du eta... Kaixo esatea uzten dezun bitartean hainbeste kostatzea altzaizu, barkatu, ez dakit, gutxienekoa irutzen zait. Eta gaur aparkatzen ere gertatu zait, pertsona bati lagundu nahi niola, ni atzerago jun, kotxeakin ezakizer, eta hori azaltzen saiatu, eta... kosta zaigu elkar ulertzea, hizkuntza kontuengatik, baina azkenean ulertu dit, atzea indet, bea leku gehiago zeukan aparkatzeko, eta pasan naizenean begiratu ere ez? Eta esatezu, benetan honea iritsi behar dugu, ez dakit, ez dugu elkar begiratzen, ez dugu elkar goxatzen edo zaintzen. Eta ez gustatzen. Eta beste hainbat adibide, jarnitzake, baina ez dakit, oztasun horrekin... triste bezala gehatzen, naiz? Eta, nik ez dute Mr. Wonderfuliano jarri nahi. Ez, baina egia da, goizeko alaitasun edo jatortasun keinu txiki horiek pixka bat aldatzen dutela eguna. Ja bestela, askotan gertatzen zait, bi aldetara, izan kotxez zozenan edo oinezko bezala, zebrabideetan norbaiti, pasatzen utzi ez, gelditu egin behar duzu, ez dara mesederik egiten inorri. Baina, batzutan jendea ez da gelditzen, goizetan oso, eta nisaiatzen naiz nahiko tentu zibiltzen horrekin, da orduan, lasai pasata. Jendeak eskerrak ematen dizkizunean pasatzen usteagatik, eta, etzen izkidak eman beharko, baina ondo, dena ondo, ez? Eskerrik asko, zer, bazoaz eta beste giro batekin zehatzen zea. Eta oinezko bezala berdin gelditu dira, eta nik beti eskerrak ematen ditut, ze, da modu bat interaktuazio txiki bat egitzeko. Askotan kontatzen dut, hemen egunero gizon batek agurtzen nago izan. Txikitatik ezautzen da, beti pasatzen da, eta zuzenean gabiltzala, gure eskaparatearen bestaldetik ere, zai gelditzen da, begiratu arte, eta horren agor, ez? Keinu txiki horiek ematen dute bixi, poxa, eta ados nago, kontrako jendearen mikaztasun horrek... Eta kostatzen Por cierto, diote hemen, koreografia oso ona, Goiurik gogoekin eta guzti gantzatu du. Claro. Astirala dela nabaritzen da hemen, Eta Gabon kantaia jarrita zenuelako. Astirala baino izan da, olentzero jarri duzuelako. Eta olentzero, Izaroren olentzero abestiak koreografia dauka, Gutxi baloratzen ari da, Izaroren olentzero abestiak duen koreografia, zinez benetan dantzan aditoa den pertsona batek asmatua, eta uste dut irakatsi behar dizu dela, urrengo saioetan. Gabonetan behintzat aldatzeko, hasierako ze hori, eta egiteko olentzeroren koreografia. Begiak itxi ditut eta hasi naiz pentsatzen, espaldi hartu zitzaidala, bizitzaz gozatzen.
Eta gorkak dio, Durangoko azoka jungo gea, ze ilusio, oso ona da izaro, bai, goiuri. Bueno, jarraituko du gorkak hemen idazten. Baina bai, Durangoko azokan hariko gara, eta hortxe izango gara, hilaren abenduaren 5-etik 9-era. Ordutegia ohikoa izango da ostegun eta ostiralean, arratsale goizeko 10-etatik 12-etara hariko gara, eta larunbat eta igandean berriz Durangoko azokatik zuzenean hariko gara, baina eguerdiko 12-etatik ordu 2-etara. Eta antxe gonbidatu pilarekin ibiliko gara, entrevistak egin, Durangoko giroa ezagutu, diska berriak aletu, liburu berriak aztertu. Guztirako espazio izango dugu, beraz, Durangoko azokan ikusiko dugu elkar, beti esaten dizuegu, handik bazabiltzaten zuleok, zatoztegu agurtzera, urtero etortzen zarete asko, baina, torri beldurri gabe kasu egitera, ze askotan, desvirtualizatu behar hori ere, izaten dugu. Goizero esnatu eta ondoan ez izatea, utzitako utxunea, berriro etetzea. Zure usaina hiltzatu nire memorian, bizipen dena giltzapean, gure historia. Gure laborategian dugu dagoeneko Alberto Urretxo, eta galdera asko dauzkago erarentzat, baina lehenago Durangoko azokaz ari garen honetan, goiuri, ez dakit, Gabonekin bezala pasatzen zaizu pixka bat Durangorekin, Gabon aurreko udaleku garai horrekin? Inoski asko gustatzen zait Durangoko azoka, asko gustatzen zait bertan sortzen den giroa, askotan aipatzen dut ekosistema oso bat dela hor dagoena, eta landako guneko ateak izten direnean ere, barruan dagoen ekosistema hori dena mugitu egiten dira, askotan taberna bakar batera, eta orduan taberna horretan bat egiten dugula, kazetari, idazle, editore, abeslari, manager, eta denetarik, eta hori ere gustoko izaten dut, lanaz aratago, baina bai, badator Durangoko azoka, eta nik gaur gauza bat aldarrikatu nahi dut. Durangoko azokan, diskoak eta liburuak saltzeaz gain, gauza asko egiten direla. Jendeak pentsatzen du erakusmaiak direla soilik, eta joaten zarela, erosten duzula, eta alde egiten duzula, eta aprobetxatzen duzula. Euskal kultur ekosistemaren sexu indizeak ere egora egiten dute Durangoko azokan, adibidez? Nuen hori esan nahi. Ez barkatu, baina hori ere gertatzen dela. Hori ere gertatzen da, eta Durangoren turismo mailak ere gora egiten du, jendea joaten da, liburu erosi, eta gero hango tabernatan ibili, bazkaldu. Mugarrera eta Anbotora jende gutxi igotzen da. Hori da, ez, nik kontatu nahi nuena da, Durangoko azokaren baitan antolatzen direla hainbat ekimen, liburu eta diskoen salmentaz gain, eta pixka bat, zer iruditzen zaizue horri buruz hitz egiten badugu. Pixka bat, azkar batean. Vale. Nik kontatu nahi dizut, adibidez, gamer gela egongo dela urten. Dala, gamer hauntxi elkarteak Euskal Bideojoko zalen komunitatea osatzen du, hori badakigu, eta orduan euskarazko bideojokoen eta hauei lotutako edukien eskaintza horria ikusita, euskara eta bideojokoak uztartzeko hainbat ekimen egiten dituzte, eta orduan aurten Durangoko azokan egongo da gela bat lagunekin jolastez gozatzeko tartea emango diguna azokaren erdian. Zer, bideojokoak gustoko dituenak gamer gela edukiko du adibidez bertan. Hori landakon bertan, baina eske landakotik aterata pelikula pila bat ikusteko aukera egongo da baita, Eta hori jendeari ahaztu egiten zaio. Ze, esan bezala liburuak eta diskoak eta hori izaten dira, baina pelikula asko eskainiko dira, film emanaldi ugari, irudienea izeneko gunean, dela zine aretoa irudiena bilakatzen da, eta bertan, gauza asko ikusteko aukera egongo da, eta izu. Nik proposamen hori ere bota nahi nien, ere entzulei. Bai, egia esan gauza interesgarri asko gertatzen dira. Askotan mugatu ere egiten gara barkaidaz, entzuleok?
mugatu egiten gara Durangoko azokan disko eta liburuen erosketari edo gauza konkretuen bat ikusteari, baina azken urteetan ez dakit zeharkako aurkezpen, hausnarketa espazio eta bestelakoak ere areagotu dira. Pixkat goiure ipatzen ari den honen girotik ere bai, ez bestelako esperientziak ikusentzunezkoen estreinekoak eta Durangoko azokak hortik aratagorako ere ematen du. Beraz, gozatu alduzuena bakoitzak eta, joango gara poliki egunotan, atozen astetan, aste terdi geratzen zaigu Durangora joateko, ez dago Juri? Haine, bai. Bertan gertatuko den guztia pixkana aletzen. Zalantzak lotu nau Durangoko azokaren 59 da playlistetik ari gara entzuten Liberen Zalantza. Bertan izango den proiektuetako bat, urte hasieran atera zuen Libek lan hau, gerora aritu dira duela gutxi Izaki Gardenakekin, bera, Basaguren eta konpainia, eta eurak ere izango dira, noski, Izaki Gardenak modura, bertan, Durangoko azokan, eta Basaguren gainera, Jon Basaguren, datorren, astean gurean izango da, aurkeztu berri duten orube lan hori erakusten, eta hemen gure elkarrizketa akustikoetan aletzen. Goizeko 10:43 minutu dira, kostazaio behar bezala gure laborategia topatzea, baina topatu du eta gurean da Alberto Urretxo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz gaur gurean dugun lehen gonbidatua orkestera. Bihar azaroaren 23an aurkeztuko du Euskadi Brassek 10 urte diskoa, euren ibilbidearen 10. urte horrena ospatzeko noski. Diskoa Soinuaren Bidaia proiektuaren 2. ekoizpena da. Alberto Urretxu, Bilboko Orkesta Sinfonikoko tromboi bakarlariak zuzentzen du proiektu hau. Eusko Jaurlaritzaren finantzaketarekin burutu da, eta 10 urte horiei nolabait omenaldi txikia edo auto omenaldi txikia egiteko asmoz osatu dute. Disko berri bat, disko ederra, eta horrekin batera, kontzertu berezia. Proiektu oso berezia, lehen ere aritu bat zaizue, Brass hori zer den eta zer ez den, eta berarekin noski aletuko dugu egin duten lan hau, sortu duten disko hau. Biharko kontzertuan, Juan Krisostomo Arriaga konservatorioan izango den kontzertu horren ingurukoak, eta beste hainbeste, Alberto Urretxo, ongietorri, egunon bigarren kafera, eta ongietorri. Egunon, Inigo, eskerrik asko. Bueno, aritu gara hemen esaten Euskadi Brass, gure entzuleak ere badaki batzutan hemen friki xamar ere jartzen garela, Maialen Tellabide pianista askotan kolaboratzaile izaten dugu, eta hasten gara musikaren funtzio harmonikoekin, eta interbalikarekin, eta kolorekin, eta bestearekin, gure pianoan azalpen asko eman dizkigute, Goiurik dagoeneko prest dauka gure friki alerta, eta horren gauzak oso komplikatu jartzen diren momentuan, berak abisatuko digu. Baina jendeak entzuten duenean Euskadi Brass burura etortzen zaio, uste dut, haize instrumentuekin osatutako zerbait gertatzen ari dela, baina pixka eta haratago joan behar dugu. Zer da Brass talde bat, Alberto? Bueno, esan duzun bezala, haize instrumentua dira, baina metalesko instrumentuak, bai? Balaz azkenean laton da zingonik itzupen, ezta? Eta, hori da, trompetak, trompak, tromboiak, tubak, eta baita perkusioa ere dukagu taldean, eta, azkenean metal talde bada. Beraz, entzulea pixkat kokatze aldera, metalezko ikusten dituzen hainbat instrumentu,
esaterako saxofoia ez da metal instrumentu bat. Metalarekin eginda dago, baina egurraren familian kokatutako instrumentu bat da. Ahoaren bokilearen ezaugarriekin edo nolabait kokatzen dira familia hauek, ezta? Hori da, esan duzu bezala. Pletinak erabiltzen dituz eta guk erabiltzen ditugu bokillak. Osea, eurak hori metalezko bokilla dira eta gure Espainien vibrazioekin lortzen dugu soinua ateatze eta airearekin noski. Haize talde bat, metal talde bat, brass talde bat, duela 10 urte, sortzen dena, eta hemen uste dute Alberto azaldu behar dela, aipatu dugu, Soinuaren Bidaia proiektuaren laugarreneko izpena dela hau, Soinuaren Bidaia egitasmoa eta Euskadi Brass ere, nolabait kokatu behar ditugu entzulearengan, bi proiektu harreman du, lotutako, pixkatzu ere zubi zauzkatenak, baina bi proiektu ezberdin dira, bata bestearen barruan edo nolabait kokatuko ditugu? Hoixe da. Bueno, azkenean bi proiektu dira desberdina dira, hori gila da, eta biak zuzentzen ditut. Soinuaren Bidaiak azkenean, produktu desberdina dauzka, sokasko instrumentuak, ahotza, eta gero beste kolaborazio batzuk ere egoten dira, eta Euskadi Brass metalesko hori. Azkenean, garrantzitsuna da saltzea, naiz eta Soinuaren Bidaiak produzitzen du, azkenean Euskadi Brass ere proiektu sozial bada Soinuaren Bidaia dan bezala. Ba, ez da bakarri metal talde bat, ez? Guk azkenean, tailerrak egiten ditugu, gaztentzako, baita esan da, pros aficionados, ez? Baita, zaleentzat edo amateurrak dien musikarien. Hoxe, amaterrentzako, eta, bueno, tailerroien bitartez egiten ditugu, txarlak, masterclass antzeakoak, azkenean elkar bizitzen dugu momentua, konpartitzen ditugu momentu horiek, ez? Eta hori ere oso garrantzitsua da aipatzea. Horregatik gaude kontserbatorian, bertako ikasleekin ere parte hartuko dutelako gure kontzertuan, ez da bakarrik diskaren aurkezpena izango, eurak ere gurekin ongo dira, eta, bueno, aukera ukiko dute, bertako Euskadi Brasseko musikariekin, osatzen ditugu Euskadiko Orkestra, Bilboko Orkestra, Nafarroko Orkestrako musikariekin, eta gero beste irakasle batzuekin ere, parte hartzea esenatoki baten, ez, gaztetxoak, ez, hori aukera politxa da. Bueno, horre ikusten ditugu beraz, aipatu dugu, tromboiak, trompetak, trompak, tubak, ez da egit bat ematazten ari nahi zen, fliskornoren bat ere baute den. Trompeten familian kokatuko dugu, ez da? Eta perkusioa, eta horrekin osatzen da Euskadi Brass. 10 urte, ze gertatu da 10 urte hauetan, Alberto? 10 urteko muga ontara iritsi, disko bat osatu, ospakizun kontzertu bat, baina atzera begira jarri barko bagenu, ze gertatu da 10 urte hauetan? Bueno, 10 urte dela, Oskar Abella da Euskadiko Orkestrako tuba jolea, berarekin ezagutzu ginen eta esan genuen, zaratek dugu zerbait egiten, ez? Eta egia zen behar da, oinarria, niretzako oinarria ez da 10 urte. 30 urte dira. Mondragon Brass taldeakin ni arrasteko naiz, eta bizi nintzenean, eta bertako musika eskolan hasi ginean, anaiakin eta beste musikari batzukin, Mondragon Brass taldea osatu genuen. Urteak, esperientziak atzen dik, gero Bilbora etorri nintzen, 1998an, eta, bueno, horrela jentea ezagutzen dezu, eta horrela izan zen 10 urte dela, Oskar Abella zautu nun, eta esango nuen, zaitxik dugu zerbait egiten. Orduan, 10 urte hauetan, elaboratu dugu, literatura baten bitartez, gonbidatu ditugu musika desberdinak, oso zaila da 11 musiko, metalesko musiko beti berdinak izatea. 80 piku pertsona pasatu dira 10 urte hauetan, gurekin kolaboratzean egin ditugun proiektu desberdinetan, ez? Eta hori da, horregatik da oso garrantzitsua aipatzea, ez? Metal talde bagara, horrela orkesten gara publikoan, baina atzean, behintzat, niretako oso garrantzitsua dana, esan dudan bezala, beste lan badago, tailerrak, eta elkar bizitza bat, baita inspirazioa sortzea gazteengan, eta, bueno, behintzat horrela ikusi dezaten baita esenplu bat, ez? Metal taldeak aipatzen ditugunean hemen burura ere jendeari referentzia asko etorrakizkioke, eta horratzean dagoen kultura musikalaren inguruan ere akaso jatorri ezberdinak. Metal talde batean jendeak segituan akaso estatu batuetara egingo luke bidaia bat, han pentsatu, ez dakit, New Orleans inguruan sortu diren Dixieland giroko brass band horietan, baina adibidez, erresuma batuko kultura musikalean ere, brass musikak edo metal musikak pisua handi izan du. Nondik eraten du Euskadi Brassek, nora begira, oso giro klasikoan beti, beste espazioetara ere bai? Bai, bueno, esan duzu bezala, jazz mundua pixka desberdina da. Eta gure, gu fijatu gara, orain, 80. hamarkadan osatu zen Philip Jones Brass Ensemble, Britania radia, eta eurak izan dira pixkat pioneros mundu honetan, ez da? Batez be horrelako ensembleetan, ez? Batez be desarrollatu duten literaturaren gatik. Bai? Oso garrantzitsu da aipatzea hori, ez? Eurak ingizuten kristolana eta gero horrez aparte gero etorri dira, inkluso estatu batuetan sortu dira, baitxe Europan, Alemanian, talde oso garrantzitsuak, eta guretzako hori izan da pixkate, hor fijatu gara, ez? Eta batez be euren literaturaren gatik, gure formazioa euren berdina da.
Eta horregatik horri izan da, ez? Egia da, gero, estilo asko daudela, eta gure munduan ere baita moldaketa asko egiten dira, eta baina guk asko apostatzen dugu baitza kreazio berri zerbait badaukagu Euskal Herrian eta orokorrean, da jendea idazle, musikari, kompositore, arreglista, orkestradore onak. Horre, aipatzen dugunean esate baterako, ez, erresuma batuko erreferentzia hau, eta horre, nola erreferentzia bihurtzen diren beste ontzat ere, hor sortzen da lan bat, gerora musikarion eskura askotan egoten dena, dira partiturak idatzita dagoen zerbait, edonorrek munduan hartu eta interpreta dezake, hartu dezake, nolait unibertsalizatzen da, eta zuen kasuan ere, aipatzen duzunean eta proiektu sozialekin lotura eta bar, horrelako sorkuntzak gertatzen direnean hasteko badago hor ja erreferentzia bat, brass band profesional bat, ekarri dituena munduko estelako txokotatik musika, bertan sortu duena, eta horrek bakarrik ja sortzen du, hemen badago eskaparate bat, eta badago lanketa bat, badago literatura musikal bat, nolabait esateko, partitura sorta batzuk daude, eta hori guztiare hor geratzen den zerbait da. Noski, horregatik oso garrantzitsua da diska bat egitea eta bertan iztea musika, ezta? Egia da, eta badaudela, brass band gauza desberdin badazatzeko, hoi bat sartzen dira betarizko instrumento da, baina beste literatura bada, ez? Guk azkenean musika kameran barruan sartzen geha, bai? Talde handia da, 10 kote bat, 11 gare, perkusioarekin, eta egia da, talde handia dela. Baina, batez ere, esango nuke hori, ez? Europan, guk asko figatu gara zelan desarrollatu dan, Europan instrumentoa zelan desarrollatu diren, ez? Instrumento berria dia, batez be tromboia, tuba, eta horren literatura izan da azken gurtetan, ez? Hor desarrollatu da gehien batez. Eta estatu batuetetik ere etorri dira, batez be, gure munduan asko fijatzen gera, gehienok izaten gera musiko, orkestrako musikariak, eta horregia da estatu batuetan, eta baitxa Inglaterran, eta hor tradizio asko daukatela metalak, ez? Eta hor soinu bat markatu dute, estilo bat markatu dute, eta hori da pixkat Euskadi Brassekin ere egiten ari garena. Ez da bakarrik talde bat, literatura bitartez, estilo bat ere markatu dugu, ideia bat, eta hori da pixka konpartitzen duguna gazte, eta komunitate bat sortuz azkenean, ez? Baina oso garrantzitsua da, batez be guretzako esan dudan bezala lehen, kreazio berriak, musika berri hori. Horrek emango digu ere identitate bat, ez? Lehen aipatu duzu Arrasate eta aipatu duzu zure naia, Alberto, etxe honetan, bigarren kafean, behin baino gehiagotan aritu gara, Unai Urretxo orkesta zuzendariarekin, trombonista eta orkesta zuzendariarekin, han Seulenik ezagutzeko aukera izan nuen, eta gerora behin baino gehiagotan aritu gara berarekin, azkeneko Euskadiko gazte orkesta zuzentzen egontzenean duela, jabete gutxi batzuk esango nuke izan zela, baina arekin askotan nabarmendu izan nuen, nola berak bera egontzitekien gaur zuzentzen, San Petersburgon orkesta profesional bat, eta horrengo gunean Vietnamen orkesta semi-profesional, amateur, proiektu soziopedagogiko eta horrelakoak. Aipatzen dizkidazunean Euskadi Brassen eta bestelako proiektuekin egiten dituzun lan horiek ere ikusten dut dualidade hori. Ez dakit nolabait DNA biologikoan ez, baina DNA kulturalean akaso badago, ez? Arrasaten sortutako bi musikarik, elkar bizitza hori igual izan duzuela, ez? Goi maila, profesionaltasuna, akademizismoa, eta herri musika, hain profesionalak ez ziren musikariak, eta horrelako giroekin, akaso hortik dator ere, nolabait proiektuak zentzu bikoitz hori izatearen arrazoia? Noski, guke Arrasaten hasi ginen, eta bertan orkestra bat zegoen, Juan Arzamendik zuzentzezuna, eta Arrasaten musikalere berak sortu zuen. Guke nik goratzen naiz, gaztetxoa ginenean, bertako orkestra hasi ginen, eta orkestraak ensaiatzen zuen ostiral gauetan, larun bat arratzaldetan eta igande goixetan. Gaur planteatu hori familia. Eta gu gaina zan, hor zeden jende eta edade desberdinetako jendea, ez? Eta guretako esenplu bat izan da. Baita esenplua da, bai Galizian eta Valentzian ere, zelan zenbat herri dauden implikatuak banda batekin. Azkenean horregatik dira proiektu sozialak. Komunitatea sortu dute, eta hor generazio desberdineko jendea parte hartzen dute. Hori oso politxa da, ez? Eta bai, egia da, gure oinarria horti dator ere, horrekin hasi ginen, eta beharrezkoa ikusten dugu, gaina errealitate badago, musika klasikoak, gure gizartean daukan baloratu beharko genuke, ze garrantzia daukan. Eta badakigu, bertan bizigaren, urte asko dara matzu batzuia, hortan oso gutxi dala. Badagoela, bai, baina oso gutxi dara, bai? Eta horrek, nik uste hor lan bat egiteko dagoela. Eta, batez be guk, posizio bat daukagunok, ez? Nik 26 urte dara matzat Bilboko orkestran bakarlari ezala. Eta, nik azkenean horretaz bizi naiz, ez? Eta orduan gauza hauek egitea,
eta inbertitzea, eta gauzak eginda ustean, nik uste dut ere, uste dut beharrezkoa dela. Batez be, hori erakustea gure gazteei izaitzik. Azkenean, jente asko dago musika ikasten, eta realitate badago. Oso zaila dago honetaz bizitzea, ezta? Orduan, bueno, behintzat, inspirazioa sortzen badegu, esenpluak eman, inguruan ere oso garrantzitsua dela gauzak egitea, eta batez be, egiten dan, eta bakoitzan, inbertitzen ditugun denborak eta lanak, eta, bitxkat, horre sartzea, eta erakustea, ez? Nik uste dut oso beharrezkoa dela. Eta lagungarriak uste izan gaitezkela horretan ere. Disko bat osatu duzuen, gutxi hitz egiten ari gara honen inguruan, hemen eskuan daukagu, Euskadi Brass, Sharing Creativity, 10 urte, 10 años, 10 years. Disko hau Meka Estudiotan grabatu duzue, Oiartzunen, Mikel eta Igor Ezeizaren laguntzarekin, eta Mikel Fernandez Kurtxagaren zuzendaritzapean edo, ejekuzio tekniko horretan. Urteak dira gainera Mikelekin lan egiten duzuela, oker ezpa naiz, soinoren bidaian ere askotan han aritu zarete berarekin lanean. Pentsatzen dut, egon dela ez, hor dagoeneko urtetako talde bat esaten duzun bezala, ez, aldatu dena, baina muin batzuk edo ardatz batzuk mantendu dituen, ez? Bai, Mikelek asko ezautzen hau, orduan beak ian izen nahi duan, eta horrek asko laguntzen dago, ez? Lau diskak egin ditugu berarekin. Lengoko diska 2015 izan zen, Soinuaren bidaia, gero bigarren diska 2018an, Soinuaren bidaia bi diska hauek emozioen bitartez, emozioak plantatzen ditugu. Hirugarren diska 2021 izan zen, eta hau gaina Filarmonikako salan, Bilboko Filarmonikako salan grabatu genuen, eta izan gara lehen euskal taldea bertan grabatzea. Bilbon dago sala hori, dala oso berezia, Europako onetariko bada, horretortzen dira jente oso berezia jotzera. Eta sorpresari izan zen guk izatea lehenoko euskal taldea. Geroago etorri dira bai Euskaiko Orkestra, etorri dira Bilboko koroa, eta Sozial Koral de Bilbao, baina, zan pizkatza sorpresa, ez? Eta oin, beste pauso bat eman deu, eta Euskadi Brassekin ere egin du. Azkenien nire pizkat oinarria dala, orduan, Mikelekin egin ditu lanak, eta, gauza desberdinak eskaintzen ditugu, zatxik usteot gainera hori da, ez da bakarrik diska bat, ez? Esan dudan bezala, hor esenplu bada, bai? Eta, eta hau izan dugu, eta, estatu mailan ere, Euskadi Brass, talde handi bezala, gero badaude talde txikitsuak, Spanish Brass, eta talde asko daude, baina talde handi bezala lehenengokoa gara grabatzen ere. Orduan, ikusten dezuten bezala, lan bat egiteko dago. Lan garrantzitsu bat egiteko dago. Eta ari zarete egiten horri bat. Eta ari gara egiten hori da. Ikusi ditute han Meka Recording Studion, Oiartzunen, grabazio egun horietan osatu dituzuen bideotxo horiek, eta erreferentzia egiten zenion lekuaren energiari edo bertan zegoen giroari, lantaldeak zekarren giro horri, espazioak berak ere, badu, nik bertan bizpairu disko grabatutak ere banaiz, eta bizi izan dut espazio horren, ez dakit, energia, uste dut, aretoak teknikoki dituen ezaugarritatik aratago, eta oso ondo landutako aretoa da, ez dakit, hain zuzen metalerako egokia den, baina beste hainbat esparrutarako bintzat oso da, ez dakit, sentitu duzuen ere hori ez, pixkate Mekak eskaintzen duen, grabazio baterako pake giro hori. Noski baietz, oso jatorra dira. Bai, marabillosoak dira. Hori da, eta horrek ere asko laguntzen du, ez? Gero, Mikelekin konfiantza hori, eta, hori badukau konplizitate hori, zatik esan dudan bezala asko ezautzen hau, eta gero ere oso garrantzitsua da, bertako kondizioak noski baietz, eta gero taldea dukan, azkenean 19 pertsonak hartu ditugu parte, bizka hontan, eta azkenean koordinatzea agenda guzti horiek, eta jendeak nahi izatea etortzea, eta azkenean ezaugarri bat oso garrantzitsua da dukaguna bai Soinuaren bidaian eta baita Euskadi Brassen, da daukagun ambientea gure artean. Hori oinarrizkoa da. Zatik azkenean garrantzitsu, oso esan behar da, ez da askotan hautaz hitz egiten, baina guk ez dugu diruaren gatik egiten. Egia esan da, gure lana, ez da nik gainera, esaten da bezala, kono perder, posinoa. Orduan nik horregatik inbertzioa dira. Azkenean 4 diska egitea inbertzio handia da. Osea, bakizute. Horre atzean lan asko dago eta diru asko sartu behar da. Gero ateratzen dela, kontzertu topatu behar dira, gauzak egin behar dira, baina esan dudan bezala, beharrezkoa ikusten dut hau egitea. Eta gainera, bidaiarekin, datorren urtean, 10 urte ingo ditugu, lehengo diskarena, eta hor gaude ere, Soinuaren bidaia junior, gaztetxoi ere, aukera ematea,
profesionalekin, arizko instrumentoak, eta baiz bakarrik Euskadi Brasekin, kolaboratzen dute baitxa gazteak, gonbidatzen ditugu, jende gaztea, ikasleak, musikenekoak, eta egokoak, eta gurekin jotzera, aukera ematea, ezagutzera ematea, eta, horrela ere, euren aukera egitzea. Baina ziko gara, gaztetxo hauekin ere, lan bat egiten zatik. Hor mundu badago, egiten da lan hori kontserbatorioetan, baina ez hainbeste. Eta lehen esan dudan bezala, zergatik ezin dezakegu. Kirolan familiak implikatzen dira, eta egiten dituzte gozak, baina ez dago edukazioan, ez dago gure gizartean hori oinarritua, ez da musika ez da konsideratzen un bien necesario, eta horrek, kirola bai gure inguruan, baina ez kultura, ez artea horrekorrean. Eta hor ere pauso asko emardia, eta alde gunean guintzet, nahiz eta pauso txikitxoak eman, hor geratuko dira, eta atzetik etortzen direna, esenplu ikiko dute, eta ingo dituzte gozak. Hori da gure, netako gintzet, fundamento basikoa. Azken urteetan asko hitz egin dugu, kirolak, ariketa fisikoa gure osasunean sortzen duen onuretaz, eta eztabaida ezinak dira, baina gutxi hitz egiten da arteak gure osasunean eta gure osasun mentalean sortzen duenaz, eta orden inguruan ere aritu beharko dugu. Segituan jarraituko dugu, minutu gutxi batzuk gehiago egingo ditugu Alberto Urretxorekin, biharko kontzertuaren inguruan hitz egin behar dugulako, baina bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, Oñatze Aizpuru bertan dugu. Oñatze, egunon? Egunon bai, bigarren kafeako lagunok, egunon entzule guztiak. Aipamen bat lehenik eta behin goizean esan dugu, Barakaldon urre dangarria ez edateko eskatu dutela, badirudi gauzak bere onera itzuli direla, baina orain arazoak Barakaldon ez badirudi, kasu honetan erandion, astrabuduan gomendio egin dute txorrotako urik ez edateko sarean sedimentuak daudelako, beraz, hortik hasiko gara informazio boletin hau. Hortik aurrera, berriz ere, odola nagusi bai Gazan eta baita Libanon, kasu honetan azken orduak dio, Libanoko agintari jakiten eman dutenez, 40 hildako eta 52 zauritu zenbatu dituzela, Israelgo armadak Baalbek eskualdean egindako erasoen bueltan, Libanoko osasun ministeritzak atera ditu datuak, 6 pertsona hil dituztela Makan, 5 Juninen, 3 Al-Zahran eta Israelgo defentsa indarrek, Brital eta Amaski udalerriak ere bombardatu dituztela. Beraz, berearekin jarraitzen du, eta kasu honetan Libanoko ministeritzak iragarri du gutxienez 7 pertsona hil eta 24 zauritu direla Israelgo tropek Nabatileko gobernazioan egindako erasoen ondorioz. Gerra beraz kurdeltzen jarraitzen du kasu honetan. Bestalde, Oronozko zentroan aldeko mozioak onartu dituzte Baztanen Bortziretan eta beste eskualde batzuetan, dakizuenez, kolokan dagoelako, bertan zentro berria hasiera batean egingo zela zirudien, ondoren finantzaketa eten eta guztia kolokan dago, orain Nafarroako departamentuari, hezkuntza departamentuari exigitu diote, onartutako hezkuntza eskaintza horri eusteko. Elizondoko eta berako lanbide heziketako zentroak ez dira bakarrik egon Oronozko egoitza berriaren aldeko bidean, Baztan Bidasoko udal guztiek egin dute bat proiektuarekin, eta ondorioz kezka agertu dute egitasmoa kolokan dagoelako, nolabait eskualdearentzat ere garrantzitsua da bertara ikasleak ekartzea eta bertakoak ere han ikastea bestela beste lekuetara joaten direlako. Horregatik mozioak onartzen ari dira, bertako institutuan dakizuenez ere protestan dira azken aldi honetan eta eskatu diote Nafarroako hezkuntza sailari zituen egitasmoa eusteko eta proiektatutako Oronozko lanbide heziketako zentroa eraikitzeko behingoz eskaintza hori emateko. Azken aipamen bat, iritsi zaigulako berriki Euskal Herria Bilduren oharra eta bihar dakizuenez Bilboko kaletan manifestazioa mobilizazioa du egitekoa eta atxikimenduak iritsi dira orain. RC, BNG, CUP, Compromís, Mesper Mallorca, Comunistes de Kataluniako ordezkariak izango direla autonomia kalean hasiko den manifestazio horretan emandu jakitera Euskal Herria Bilduk. Hauxe beraz, lagunok, kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatze Aizpuru, eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen Naiz Irratiaren informazio zerbitzuen eskutik, guk aurrera egingo dugu, Alberto Urretxo agurtu behar dugu, baina oraindik biharko kontzertuaren inguruan aritu behar dugu, berarekin. Tira Alberto, aipatu dugu, Bilboko Juan Crisostomo Arriaga Kontserbatorioan eskainiko duzuela kontzertu hori, diskoaren orkezpen kontzertua, 10. urte hurren hau nolabait ospatzeko, esango dugu 2 mugarri daudera, bata diskoa bera, eta bestea, disko orkestea, diskoaren zuzeneko hoiek. Konta iguzu biaren entzuleak zer topatuko duen, oraindik norbait animatzeko garaiz baden, sarrera geratzen ote diren, nola dagoen biharko kontzertu hori. Sarrera, zabari dago. Sarrera doakoa da? Doakoa da. Beraz, hori nahi duguna jendea erakartzea,
aukera politxa dukate, lehengoko gauza. Kontserbatorioan egiten dugu, eta bertako ikaslekin partatuko dugu. Jai bat da guretzako. Bihar arratzalden egingo duguna Bilbon, bai? Eta, bueno, esan duan bezala, egingo dugu diskaren erakusketa, bai? Kontzertuan, gaztetxoek ere gurekin joko dute, horrela amaituko da kontzertua, eurek ere eukiko dute momentutxo bat eure bakarri jotzeko. Zatziko, esan duan bezala, oso garrantzitsua da hori erakustea, bai? Gazteak ere, gurekin, guk azkenean horri dauka zentzua proiektu soziala. Baina batez be, bostetan egingo dugu nik txarla bat emango dut, familientzako zer suposatzen duen musikari ikasle bat eukitzea familian, bai? Aita bezala, eta irakarle izan naiz ere, eta urte asko daramatzat, orduan gauza asko esateko daude, eta gero 7etan izango da kontzertua, izango da egunko dira esposizioak ere, metalezko instrumentuarenak, eta azkenien, hori arratzalde bat pasatuko dugu, jai giroan, eta, diskaren oinarrian, ez da. Bueno, 19 instrumentisteko grabatu dute, Euskadi Brasen disko, baina bihar 19 instrumentista baino gehiago ongo dira beraz holtzan, Alberto. Gaztetxoekin, asko datoz, eta orduan, hori, ongo dira. Guk egongo gara 10, bihar, musikari, profesional, eta gero, bertako irakaslak ere ongo dira gurekin, eta ikasleak, eta horre izango da momentu polit bat uste donik. Musikak vibrarazi egiten du, eta brass talde batek, metal instrumentu talde batek asko vibratu arazten du. Beraz, aipatu dugu leno, musika egiteak esendatu egiten duela, musika zuzenean bizitziak ere bai, eta instrumentuen vibrazio hori bizitziak ere bai. Beraz, animatu zaitezte, Euskadi Brasen 10 urte ospatzeko kontzertu berezi ontara, Alberto Urretxu eta Euskadi Braseko kideak bertan izango dira. Guk Alberto Urretxu agurtu egingo dugu, baina goiuri niri zalantza sortu zait, hainbat proiektu ipatu ditu, hemen gure laborategian sartu izan ditugu bospasei musikari, bateria jole, baxu jole, hemen klarinete bajoak izan ditugu, txeloak, kontrabajuak, pianoak eta bestelakoak. Akaso proiekturen batekin inoiz animatzen baldin badira, hemen zuzenean gurekin lanen bat orkestera, hemen ensemble txiki bat sartzen dugu, mikrofonak baditugu, eta... 20 minutu kostaz daizu, gomidapena luzatzea. Baina, bukara erakutsi dut, ez da? Bueno, hartzen dut. Kontuan izan. Bai, hemen instrumentu mordoak abituko zaizkigu, eta egingo dugu, formatu txikien baldin bada ere, urrengo proiekturen batekin horrelako elkarlanen bat. Alberto Urretxo, plazar bat, mila esker, zure nahi haunaire ere besarkat eman gure partez, eta egongo gara. Eskerrik asko bihotz. Zaindu. Naiz irratian, bigarren kafea. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz irratiko bideokluba, ostegunetan, arratsaldeko 6etan. Egunon, ongi etorri Naiz irratira. Egunon Pei, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Tabakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina
ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan, gu gira lehen indarra, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana, bai ala bai, egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indastuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6tatik 10etara. Naiz irratia. Goizeko 11 eta 11 minutu, bagoaz aurrera, zuekin hemen bigarren kafean naiz irratian. Emakume bat zurito bat edaten ari da. Lagun batekin, taberna batean. Herriko azken sexu erasoetaz hitz egiten ari dira. Halako batean, zerbitzariak, gizonak, konbertsazioa entzuten du. Herriko talde feministak esan duena zari zarete? Badirudi gaur ez dagoela beste gairik, baina tira. Ni gauza bakarra esango dut, exagerazio hutsa iruditzen zait. Nire lagun Mikeli horixe gertatu zitzaion. Ze, erasotua izan zela? Ez, bueno bai, salaketa jarri ziotela, beren eskalagunak. Atera kontuak, haze exageratua, begira. Salaketa faltsu gehiago ezagutzen ditut, benetakoak baino. Gu bai gaudela beldurrez, gutako urrengoan hori izango den, eta orain zera, dena da erasoa. Mutil bat podcast bat entzuten ari da. Bere streamer gustokoenarena. Berez bideojokoetaz hitz egiten zuelako eman zion follow, baina orain konspirazio teoriaz eta zeharka politikaz hitz egiten du. Nerabea pixkanaka mezuak irensten doa. Gaurko podcastaren atalean body count kontzeptua zari da, eta analogia bat egin du. Giltza askorekin iriki daiteken atea oso ate kaskarra da. Nerabeak bere artean pentsatu du. Buah, arrazoia du. Bi gizon, azaroaren 25ko manifestazio feminista ikusten ari dira, urrunetik. Batak besteari esaten dio. Ikusten alditu kasarre horpei hoiek. Guk ere manifestazioin barko diau. Hainbeste lege feministarekin bakik, oain gu haitu kaltetuak. Chance. After this there is no turning back. You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. Gizon bat webgune bat arakatzen ari da. mgotuvbikoitza.org. Men going on their own way. Beren bidetik doazen gizonak. Behar zuen komunitatea topatu du. Red pill edo pilula gorria kontsumitu duten gizonen topagunea da webgunea. Gizonezkoek soilik osatutako talde antifeminista bada. Printzipio gisa gizonezkoaren eta emakumeen arteko separatismoa duena. Gizartea feminismoak usteldu duela uste baitute. Astelena azaroako 25 izango da, emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguna. Lelo asko entzungo ditugu datozen egunetan, manifestazio deialdietan edo adierazpenetan. Guk sinisten zaitugu, zuekin gaude, umeenganako indarkeriaren aurrean entzun eta erantzun, ez bazara konponbidea arazoa zara, lotxea zuena da. Horien artean, eudelek indarkeria matxistaren diskurtso negazionistetan jarri du harreta. Adiktu asko koartarazi diguten bezala, horrelako diskurtsoak edatzen ari direlako sare sozialetan. Neskatoak geroz eta feministagoak dira, baina mutikoak geroz eta kontserbadoreagoak.
Eta horretan, izugarrizko faktorea da manosfera. Baina zer da manosfera? Foroen, webguneen, blogen, YouTubeko kanalen eta misoginiaz betetako maskulinotasunaren defentsak markatutako sare profilen internet bidezko unibertsoa. Maskulinitate zarra, baina ingurune digital berrietara egokitua. Maskulinitate hori mehatxatuta sentitzen da sistemarekin, emakumeekin eta batez ere feminismoarekin. Eta hau ez diot nik ez, hau Jóvenes en la Manosfera txostenak dio. Feminismoa erakundetara iristearekin batera, bere burua kontrakulturatzat jotzen duen atzera pauso antifeminista bat eman da. Kontrakulturala bai, baina rol maskulino konbentzional asko defendatzen dituena. Hitz horiek erabili zituzten Elisa García Mingo eta Silvia Díaz Fernandezek, txostenaren egileek. 2021 batean urtebete eman zuten Forokotxez, Ispatxan edo Espalumi bezalako espaziotan murgiltzan, Papa Maravilla, Roma Gallardo edo Un Hombre Blanco Hetero eta beste hainbat sortzaile ezagunen edukiak ikusten, eta etnografia digital horren emaitzak lan batean jaso zituzten. Eta lan horretan agertzen dira, gure kasu hipotetiko ezain hipotetiko horietan aipatutako kontzeptu asko. Izan ere entzuleren bat, eta gian oian inigozuek ere pentsatzen ariko zarete, baina ze demontre da red pill eta bengotu eta body count? Zagutzen dituzue kontzeptu horiek? Nik body count kontzeptua entzun dut ikusi diete, horrelako eduki sortzaile gizonezko hetero matxistei, eta giltzaren analogia lehen aipatu duzuna ere entzun dut, ikusi dut, bai. Sakonago azalduko dugu, ze esan dudan bezala, hau da maskulinitate zarra, baino forma berriak hartzen dituena, eta identifikatuta eduki behar ditugu forma berri horiek honi aurka egin nahi badiogu behintzat. Komunitate maskulinistak, biktimismoa eta antifeminismoa lotzen dituen abia puntua, red pill izeneko filosofia da. Hau da, pilula gorrien filosofia. Euskeraz, pilula gorria izango litzateke red pill. Filosofia hau Matrix pelikulatik dator, eta Morfeo pertsonaiak ne hori bi pilulen artean aukeratzea eskaintzen dion eszenari dagokio. Urdin bat, zoriontsu izatea albidetuko liokena, errealitateari buruz dakien guztia ahaztuta, edo pilula gorria, egia ezagutzeko eta engainua baztertzeko aukera emango diona. Manosferaren testu inguruan, pilula gorria prozesu errebelatzailea da pentsamendu maskulinoan, eta gizonak amesgaizto misandriko feministatik eta burmuin garbiketatik esnatu nahi ditu. Emakumeon betaurreko moreak janztearen kontzeptua bezala, baina gaizki ulertuta eta oso kontrara. Pilula gorriaren filosofia beraz, manosferaren elementu itxasgarri gisa sortzen da. Bere aniztasunaren eta pertenentzia sentimenduak sortzen dituen sinismen sistema komun baten arteko koesia sortuz. Online misoginia sare bat sortuz, beste hitz batean esan da. Pilula gorrian, hoi bai, maila desberdinak daude, Filosofia horren lehenengo maila horretan maskulinitatearen alderdi sexuala dago, edo sexu konkista arrakastatxoaren azpimarra. Ta nork egiten du hori? Sedukzioaren guruak. Hauek gogoan dituzet duela urte batzuk agertu zirela kursos para ligar, eta... Goatzen naiz bai, sartzen ziren da, zuek sartu behar duzu espazio batera, eta nabaritu behar da hortzau betera, eta batez ere, baduzuela sare bat, segurtasun sare bat. Horun, zuek sartzen zate taberna batera, eta, iepa, ¿qué pasa? Luego voy pa allí, gero nao, bai, bai. Eta ikuste zen itun gainera, jende honek, jende honundik atera da. Bai, eta jende... Zero gaitasun sozial garatu duen gizon ustez hetero, ustez, txuri batek, tailerra jasotzen zituen, publikoki bere, ligatzeko gaitasun horiek garatzeko, eta... Diru asko ordainduta gainera, Zegero, masterclass hauek interneten iragartzen ziren, ikasi ligatzen, 100 euroren truke masterclass bat, nola seduzitu emakumeak, horrelakoak bazauden, hauek dira, esango genuke pilula gorriaren lehenengo mailan daudenak, matxistak dira, emakumeen aurka daude, baina orduan behaiek nola egiten dute beraien maskulinotasunaren azpimarra, sexutik. Muchos hombres me preguntan, ¿puedes ayudarme a ligar con mujeres? Yo os digo, no, yo no te voy a ofrecer mujeres, yo te voy a ofrecer 9 y 10. En eso consiste el curso online personalizado de Don Rabo. Me fallaba el mindset. Yo no interactuaba con mujeres porque pensaba, me va a rechazar, y al final pues me rechazaban. Desde que estoy en el curso me noto más suelto. A las mujeres déjalas hablar.
que hablen. A ellas les gusta muchísimo, pero no muestres demasiado interés, ¿vale? No las pongas nunca por encima de ti. Es que es un pibón mindset. Tú eres el premio. Bai, a ber, hau parodia bat da, pantomima full bigote komikoak egindakoa, baina oso ondo deskribatzen ditu talde hauek, ez? Hauek ikusi genituen Twitterren eta edatu ziren horrelako bideoak benetako kurtso hoienak, eta hauxa zen, hau da, ligatzea oso modu, ez dakit, egizan oinarritutakoa, gezurretan oinarrituta eta tristea, desde luego. Zekaro, gizon hauek ligatu egin nahi dute, baina ez dute ligatu nahi edozein emakumerekin, Balio handiko emakumeekin baizik, beraien hitzetan. Ta nortzuk dira balio handiko emakumeiek? Body count baxua dutenak. Ba, noski, bai, eredu tradizionala jarraitzen dituztenak, dozia dienak, eta beraz, body count baxua dutenak. Eta hau, entzulearik ez aldu behar diogu. Body count, euskarara itzulita, gorputzen zenbatekoa da. Alegia, zenbat pertsonekin izan duzun harreman sexualik, beste pertsona batek zu ezagutzen zaitun momentu horretan. Eta orduan, zifra bat daukazu buruaren gainenola. Flipatutan agonekin. Bai, hau, hasiera batean bideojokoen munduari lotutako adierazpen bat izan zen, Zuk, Call of Duty edo horrelako gerrako bideojoko hauetan body count zen, partida batean zenbat pertsona akatzea lortu duzun. Ez dakit, ez? Ni oso bideojoko erabiltzaile oso ona naiz, super ona naiz joko honetan, ze partida bakoitzean 11 soldadu hiltzen ditut. Eta nire body count da 11. Baina, bueno, bideojokotik abiatu eta orain erabiltzen da, emakumeentzako, ez? Emakume batek sexua izan duen pertsonek kopurua, sexu bikoten kontaketa. Noiz behinkakoak edo egonkorrak izan daitezke, biak adierazteko erabiltzen da. Beraz, inogok esan duen bezala, zure bizitzan 7 pertsonekin oratu bazora, zure body count 7 da. Diskurtso horrek, besteak beste, emakumeen desioaren patologizazioa bere ganatu du. Emakume promiskuoa gaixo bat delaren ideia, emakumek sexuaz gozatu behar ez dutelaren ideia, eta ale eginez gero, gizartearen gaitzespena merezi dutelako ideia. Body counta bizitza osoko zorra edo emagaldu edo puta da. Euren desira eta sexualitateaz gozatzen duten emakumekiko segulako epaiketa. Orduan, zer da kontua, gizonek askatasunez esperimentatu dezakete beraien sexualitatea, eta hori desiragarri ere izan daiteke, emakumeentzat ordea kontrakoa da. Baina esan dizu, eta hauek dira pilula gorriaren lehen mailan daudenak. Ze hurrengo mailan daude, emakumeekin inolaz ere harremandu nahi ez duten gizonak. Eta horiek dira men going their own way taldeko kideak, hau da, gizonak euren bidetik doazela. Sareetan presentzia nabarmena duen mugimenduetako bat da MGTOW, Men Going Their Own Way. Bere izaera dela eta kolektibo honek sortzen dituen edukiak dagoeneko debekatuta daude plataforma askotan, Redditen edo beraien web horria ere jada ezin da bisitatu, baina talde horietan oraindik ere badira eragin handia duten foro eta pertsonak, milioika jarraitzaile dituztenak. Gizon askoren artean emakumeenganako beldurra sortu eta zabaltzen dutenak. MGTOWk bere erretorika evoluzioaren teorian eta biologismoaren interpretazioetan oinarritzen du, hori beraiek esaten dute. Beren buruaren zaintzari eta autoerrealizazioari eskainiak daudela adierazten dute, eta soilik hori, hau da, beraiek eskatzen dira euretaz eta listo. Batzuek harreman puntualak edo laburrak dituzte, askok prostituten zerbitzak baliatzen dituzte, edo sexu panpinak erabiltzen dituzte, ze klaro, horrela ez duzu harremandu behar benetako emakume batekik. Eta beste batzuk harreman sentimentalak edo sexualak erabat saiesten dituzte, ez panpinekin, ez prostituzio goran dauden emakumeekin, eta bueno, horiek zelibatoa praktikatzen dute. Gizonari tradizionalki esleitu zaizkion babesle eta hornitzaile rolak baztertzen dituzte, kaltegarritzat jotzen baitituzte. Eta zalantzan jartzen dituzte gizonak ekimena hartzen duen sedukzio edo segizio edo eiza modoiek. Ze ez zaizkio gustatzen, baina badakizu zergatik ez zaizkio gustatzen. Ez dutelako ezer lortzen. Eta orduan friendzone edo lagun taldera bidaltzen dituztelako. Eta orduan behak sentitzen dute horrelako egoerak gizonari kalte egiten diola. Hau da, nik ez dut emakume baten atzetik joan behar.
Zegero gainera ez dut arrakastarik, eta klaro, nire maskuliniotasuna kaltetuta geratzen da. Orduan, ez naiz emakumeekin harremanduko. Guzti honek manosfera osatzen du. Eta manosfera edatzen ari da. Eta manosferaren ondorioz, feminismoaren aurkako diskurtso negazionistak edatzen ari dira. Eta esan dut, astelena izango dela azaroaren 25, eta lelo asko entzungo ditugula, eta manifestazio eta ekitaldi asko egingo direla, eta tamalez, egunero egin beharko genituzkela konpentsatzeko diskurtso horien aurka egiten diren diskurtso guztiak sareetan. Beraz, hementxe gaurko azalpena, zuek kontuan edukitzeko zer diren kontzeptu hauek, entzuten badituzue, bereziki gazteengan, irakaslea bazara eta entzuten baduzu zure ikaslaren bat pilula gorria kontsumitu duela esanez, ez hitzaia balin bazara, ama, aita balin bazara, semeak badituzu, ilobak eta entzuten badituzu esanez, hori ez, men going their own way praktikatu nahi dutela, edo horrelakak kontu zibiltzeko, orain matxismoak beste forma batzuk hartu ditu, beste diskurtso batzuk hartu ditu, beste kontzeptu batzuk erabiltzen ditu, baina denak dira arriskutsuak. Kanto aukeratu dut, ea lasaitzea lortzen zuen Goiuri. Ze amorra ematen dugune guztiak. Wow. Bai. Erreportaje ederra, ekarri duzu, eta zinez interesgarria, baina bai, amorrua piztuta uzten duen horietakoa. Goizeko 11:28 minutu ditugu eta bagoaz aurrera hemen bigarren kafean, Oiana Maritorena genberekin asteburuko agendari heldu beharko diogu segituan. Arte eszenikoek askorako emango dute egunotan, eta zuek planak egin nahi badituzue atera kuadernoa eta boligrafoa. Goizeko 11:28 bagoaz aurrera esan da bezala, untzaren lasai kantu honekin. Keep calm and bigarren kafea. My head is shaking, my bones are breaking, nothing stands still, so many layers, shedding, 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 hard to distinguish my wallpaper. No one says footing here, it ain't safe, the walls, the floor, no window.
Gaurko proposamenekin hasiko geago, Juri. Bai, Gaur, noski. iesi antzezlana Urruñako zokoako aisialdi gelan ikusgai egongo da, arratsaldeko 8:30 eta igandean berriz Oiartzungo landetxean 7:00 bertan, iesi dabiltzan bi emakume elkartuko dira eta beraien historia kontatuko digute. Txikik bere azken urtea du eta Euskaldunen jatorria, historia eta irria lana eskiniko du gaur Maule Leixtarren gaueko 9:00 eta esan bezala bere ibilbidea bukatzen ari da, beraz, aprobetxatzazue, beraz gozatzeko. Loratzen lana eskeniko dute Donapaleon, arratsaldeko 3:00 eta baita 6:00 ere, eta bertan dantza, antzerki, musika eta kantua nahasten dira. Eta minanen bira badakigu batetik bestera dabiltzala, asteburu guztietan 3 egunez lanean, gaur Elorrion izango dira 8:00, larun batean Gernikan 7:00 eta igandean Lezon 7:30. Beraz, hortxe proposamenak ea sarrerarik edo topatzen duzuen. Ika antzerki taldearen zorretan lana ere badabil batetik bestera eta gaur Lasarten izango da arratsaldeko 8:00 Manuel Lekuona kulturetxean. Jo, Andurina Zurutuza eta Bea Egiazabalek sortutako lana Idiazabalgo guraso elkartean ikusgai izango dugu gaur gaueko 10:00. Bertan, bi emakume ikusiko ditugula, kirola egiten, eta bitartean ikerketa antropologiko bat azalduko omen digute. Beraz, proposamen bitxia seguru bi hauek elkarrekin egingo dutena. Itzaliko bagina lana, bertsoa eta antzerkia uztartzen dituen hau, musikako Ariatzako elizan eskiniko dute gaur, atxaldeko 7:00. Eta hurrengoa, ez da estreinaldi bat, eta ez da emanaldia bere horretan, aurrerapen lan bat eskiniko dute gaur Miarritzeko Teatre de Chimegen, arratsaldeko 7:00, Orman Foster eta Dusturi Teatrek. Ricardo Bigarrena eta ni izeneko lana da, eta bertan 3 pertsonai elkartuko dira holtzan. Shakespearen zale friki bat, hori da bertan dioena, sinopsian, Ricardo hirugarrena bera, eta psikologoa elkarrekin. Ez dakit oso ondo ze izango den, baina seguro bitxia eta originala izango dela. Eta aipatzen ditugu azkenaldian stand-upak edo bakarrizketak eta barretegia stand-up probalekua gaur Deban izango da arratsaldeko 8:00 bertako kultur elkartean bertan, umoregile askok proba bezala erabiltzen dituzte emanaldi hauek. Milagros eta Valentina, alargun geratu diren bi emakume hauen historia, Donostiako Etxarriene kulturetxean izango dugu gaur. Gaueko 10:00 eta dantza pixka bat ere badugu gaurko. Txalaparta, Kukai dantza konpainiarena Tolosan arratsaldeko 8:00 eta igandean berriz Hondarribiko itxasetxe auditoriumean 7:00. Eba Guerrero konpainiaren Tierra denarien lana Amore bietan arratsaldeko 8:00 eta Donostiako kursalean Los Letters Lucia Lakarraren konpainia arratsaldeko 7:30, baina esango nuke honetarako sarrera da jada agortuta daudela. Baina proposamen gehiago baditugu, larun baterako. Biharko, Bai, hori da, ai gure joaneteak, gure Patxo Telleriarekin, Iruñako Nafarroak antzerki eskolan egongo da, 7:30 Mikel Aboaren inguruan egin duen lan ederrau. Emkumeak, Lemoako Kotxepin kulturretxean, 8:00 ikusgai, eta musika eta antzerki edo testuak batzen dituen Egoak lana, Iñaki Salvador eta Garbine Intxausterekin, Gasteizko Felix Petit antzokian, 7:30. Eta beste proposamen batzuk ere baditugu. Loi Gorria, Aretxabaletako Zaraia aretoan izango da gaur 7:00 eta bertan bidaia bat egingo dugu protagonistaren bizitzan zehar. Baita bere osaba gehiaren bizitzan ere. Historia bat omen da beste historia batean, barruan, eta gehi izategatik kontzentrazio eremu batera alde egin zuen bere aitionak, bere osabak barkatu eta gero kartzelan sartu zuten, beraz, historia hori guztia bertan kontatuko digute. Aipatu bezala umoregileek eta bakarrizketak edo stand-upak, stand-up, Andoaingo Bastero kulturgunean izango dugu 7:30 eta emakume baten borroka eta metamorfosia berriz Astigarragan 7:00. Passa el fil i en silenci Eta biharko ere dantza proposamen pare bat, Go Figure, Barakaldoko antzokian 8:00, Sharon Friedmanek sortutako lan hau, eta Gorputza
mapa bihurtzen du eta bi dantzari ditu okerrespanago. Galeria lana Bilboko Guggenheim Museoan izango da 6etan eta bertan flamenkoa eta plastikotasunaren astuko dira eta 4 artistari omenaldia egingo die. Daliri, Faiari, Lorcari eta Carmen Amaiari. Interesgarria dirudi. Eta Kukaik beste egunetan txalaparta eskainiko du, baina bihar gela jauziak eskainiko dute Iruñako udaletxeko plazan atxaldeko 6etan. Eta dantzariak berdinak izango dira? Berdinak? Osea, berberak. Baten batek errepikatzen du bai. Esango nuke izar... Ni nastu ingo nitzake. Egun batean ikuskizun bat eta hurrengoan beste ikuskizun bat eta pausuak denak nastuta. Ez dakit, No ho sap ningú, però hi fa un lloret. Eta iganderako dakizugu igandeen oso zaleak garela. Bai, gure joaneteak aztu zaigu lehen aipatzea, igandean mutrikun izango dela, Zabiel Kulturgunean 7etan. Iban Kalanari buruz aspaldi hitz egin genuen, baina azkenaldian ez da atera, baina berriz ere bueltan dugu. Erandioko Josu Murueta Kulturetxean izango dira 7etan eta bertan ekialdetik etorridako inmigrante txiro baten bizitza ezagutuko dugu. Sorginen baratza, Azpeitiko Soreasu antzokian eskiniko dute 7etan, Zestoako antzerki taldeak iazko ikasturte amaieran egindako lan hau. Miradi Eulalia Baitu Andre Begietan Urnietako Saroben izango da 7etan, Artxibo Biluzia Metro Kuadroka taldearena etxean bertan, Errenteriako Niesenen ordu berean, 7etan, Postdatari gabeko gutunak hauek ere ari dira batetik bestera, eta San Pedrora joango dira igandean bertako udalaretora 7etan, eta amaitzeko Jon Plazaola, Tutun Platz lanarekin, Abadiñon izango da, atxaldeko 7etan. Uste dut plan zerrenda honekin gure hurrengo gonbidatuak inbidia jota daudela, asko interesatzen zaila entzun ditugun gauza asko eta tartea eskainiko beharko diogu kafe gutxi hartzeko, kafe virtuala. Baina, aizu, gurean dira dagoeneko La Piel Producciones eta lehenengo galdera nik egingo dizut, naiz eta gaurkoan ezin dugun oso ondo hau aurrera eraman, ze online da. Baina, aizue, kafea gustoko duzue? Bai. Dexente, bai. Dexente? Bale, oso ondo. Orduan, tori zuen kafe virtuala, eta hartu katiloak, eta entzunadi kontatzera jatu zena. La Piel Produkzioak, Jasone Urtasun eta Xabier Flamarike, artistak. 2013an Iruñan sortutako konpainia da. Ordutik antzerki munduan buru belarri dabilena. Nafarroako antzerki eskolatik ateratako 4 aktorek sortu zuten, eta egun 2 dira bere egitura zarturatzen direnak, aipatutako Jasone Urtasun eta Xabier Flamarike. Jaionek humanitateetako batxilergoa Iturrama Institutuan egin ondoren, antzerki mundura bideratu zituen bere ikasketak. Izan ere, lehendabizi, Getxoko antzerki eskolan egon zen, eta ondoren berriz, aipaturiko Nafarroako antzerki eskolan. Bertan, 2011 urtean amaitu zituen ikasketak, eta ordutik asko dira parte hartu dituen proiektuak. Karrikiri antzerkiarekin, La Piel konpainiarekin, hainbat erakunderekin, Te Diferentziarekin. Horrez gain, ikusentzunezkoetan parte hartu du, eta eskolak ematen ere aritzen da hainbat lekutan, baita ipuin kontalari gisa ere. Xabier berriz Tafaiati dator, eta bere ikasketak hasiera batean beste arlo batera bideratu zituen arren, Nafarroako antzerki eskolan ikasi zuenetik, aktore, zuzendari, naiz dramaturgo gisa dabil. Teatro Paraíso, La Piel konpainia, hainbat familia antzerkitan parte hartuz, denetarik egiten du, ikusentzunezkoetan ere aritu da, eta aspalditik antzerki eskolak ere ematen ditu. Biak lanbide ezberdinetan aritu izan dira, baina euren antzerkiarekiko maitasunak bultzatuta honetara bideratu dituzte indarrak. Horrela, aipatu bezala, 2013 urtean La Piel Producciones sortzea erabaki zuten. Euren helburu nagusia ikuslegoa inspiratu, entretenitu eta beregan hausnarketa sortzea da. Dena,
antzerkiak duen gaitasun eraldatzaileari esker. Hori guztia lortzeko formakuntza etengabean dihardute Jaione eta Xabierrek, eta urtero obra berri bat sortzen ahalegintzen dira. Aurten esaterako, beren izenez obra taularatu dute. 4 saria jaso zuena eta bizitza naiz eriotza hitz egiten duena. Protagonistek behiatoki batean topo eginez. Gaurkoan lan hau eta La Piel konpainia bera barrutik ezagutzeko aukera izango dugu eurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Jaione Urtasun eta Xabier Flamarike, La Piel produkzioak. Gustora daude. Entzuten oiana zu kontatutako guztia eta pentsatuz hori guztia egin aldugu guk. Hala da, bai. Egin duzue. Eta gauza gehiago egingo dituzue eta egiten arituko zarete edo esan ez ditudanak, ziur. Hori da, espero dugu baietz, ez, honetan jarraitzea. Bueno, ingo gea, nik aipatu dut Jaionezuk, Iturraman ikasi zenuela, ondoren Getxon aritu zinela antzerkiarekin, gero Nafarroako antzerki eskolan, zuk berri Xabier, agian beste ikasketa batzuk aurretik egin zenituen. Jaione, zure kasuan txikitatik orduan argi zenuen, eta Xabier zuk berriz noiz erabaki zenuen. Bai, orain antzerkia ikasiko dut. Egia izan da txikitatik aktor izan nahi nuen, amari Steven Spielberg deitzeko esaten nion, bai, ni aktorea izan noela argi noen, baina familian eta alako boterea duten erabakietan, zerbait benetazko ikasketak egin behar dituzu, eta orduan, bai, informatika, programazioa ikasi nuen. Eta gero, informatika erabaki zenuen antzerkia, orain momentua da. Spielberg izango naiz, edo aktore. Eta zu Jaione hasieratik zeneukan argi? Bai, nik egia esan da, amak esaten dit hori, 3 urte nituenean ez nuela antzerkia egingo esaten, ez? Esaten nuela arte dramatikoa egingo nuela. Eta, 8-9 urterekin hasi nintzen, Nafarroako antzerki eskolan ere arratsaldeko tailerretan eta bar, eta hortik aurrera, 6 urterekin lehenbiziko konpainia, horrela lehenbiziko gure obra egin genuen, eta hortik jasita, ezin izan dut inoiz antzerkia utzi. Nafarroko antzerki eskolatik pasatako jende desente izan dugu, hemen edo behintzat askotan aipatzen da eskola hau. Zer eman dizue zuei eskola honek? Bertan ikasteak, bertako esperientzia zer izan da zuentzat? Niretzat, antzerkiarekiko maitasuna, nik uste dut Iruñan ere baduela bere funtzio handia, erresidentzia asko egiten dira, hasi berriak direnentzat ere aukerak ematen dituzte berdan bere produkzioak egiteko, nik uste dut ere programazio bezala eta antzoki bezala ere programazio alternatibo bat ere dagoela, ez, bestela hor daukagu Gaiarre antzokia beti serioago edo, eta garestiagoa ere, ez, orduan nik uste dut ere jende gaztea eta erakartzeko toki oso ona dela, ze gainera, hartu dezakezu potetxo bat antzerkia ikusten duzun bitartean, gauza oso desberdinak egiten dira, eta ni ikasketa aldetik asko disfrutatu nuen eta asko ikasi nuen. Xarma berezia leku bada, ezta? Ikusle bezala ere, nik ikusle bezala ezagutzen dut, bakarrik. Hori da, eta krisialdia llegatu baino lehen oso formakuntza potentea zuen, nahiko eskola famatua zen nazio mailan, eta krisialdia etorri zen, presupuestoak, aurrekontuak izoztu zituzten, gero murrizten joan ziren, eta galdu izan zuen bere funtsa edo bere alako aberastasuna, ez? Hori kaltegarria izan zen momentu hartan, eta orain zoritzarrez ez da hain ikasketa potentea edo galdu izan du horrelako formatkuntza berezia, bai. Baina, gu bere iztu ginen eta aprobetxatu genuen momentu hori eta oso formakuntza polita izan zen, bai, egia esan da. Eta 2013an nola erabaki zenuten La Piel produkziones sortzea? Zer izan zen txakasitxoa edo 10 urte baino gehiago pasa dira, dagoeneko? Babi. Gu egia esan da hori 2011an ikasketak bukatu genituen, Xabierrek 2010an, urte bat lehenago,
Eta, bueno, hor ere Fermin Kariñenarekin oso laguna zena eta batez ere zuzendaritza lanak egiten dituenak, eta Marcos ere oso laguna dena. Bueno, gu egia esan da ezagutu ginen, hori antzerki eskolan 10-12 urterekin. Eta hor sortu genuen gure gure antzerkiko kuadrilla, ez? Eta hortik, bueno, gu geneukan gogoa gure gauzak egiteko, guri ere asko gustatzen zaigu beste konpainia batzuekin eta beste pertsona batzuekin lan egitea, baina, bueno, honek permititzen digu guk nahi dugun antzerkia sortzea. Eta hori zen, Xabik zeukan proposamen batekin, izan zela gure lehenbiziko antzeslana, Palabras encadenadas, Jordi Galteranena. Orduan berak, testua aurkeztu zigun, maite mindu egin ginen, eta, obra hori sortu genuen, eta, konpromesu handiko obra bat izan zen, gogorra egiteko, baina, hortik aurrera, beti saiatu izan gara, hori urtero edo 2 urtero, ikuskizun berri bat sortzen, eta publiko desberdinentzako ere. Aipatu duzu Jaione, zuek nahi duzuen antzerkiak edo nahi dituzuen lanak edo egiten dituzuela. Zeren arabera edo orain aipatu duzu Xabierren testu hori asko gustatu zitzaizuela, nola hasten zarete edo gaiak aukeratuz, testutik, pentsatzen dut lan bakoitza ere era ezberdin batean sortuko dela, baina konta eguzu pixka nola lan egiten duzuen? Batzuetan, hori ez dakit testu bat aurkitu eta sortu, eta, bir sortu, baina oso gutxitan erabiltzen ditugu hartutako testuak. Normalean edo Xabierrek, edo Marcosek idazten ditu, edo guk sortzen ditugun gauzak izaten dira. Batzuetan, adibidez, duela urtebete estrenatu genuen antzeslana bat, Askatu, Armairuko gogoetak, LGTBIQ+ errealitatei buruzko antzeslan bat dela, hori sortu egin zen, guk urtero ere aurkezle bezala batzuetan lana egiten dugu, eta urtero parte hartzen genuen, Tafaiako eta Nafarroako hegoaldeko LGTBI asoziazio batekin, laiakekin, eta bertan urtero eskatzen zigute, prestatu sketch edo estena txiki bat, edo humorezko zerbait, pixkat ere hausnartzeko eta kritikatzeko, eta hortik aurrera urte bat, beste urte bat, estena bat, beste bat, eta ikusi genuen antzeslan bat egiteko geneukala materiala, eta hori adibidez sortu zen, pixkat hortik, ez? Eta, baita ere gure testua eta ere gustatzen zaigulako batzuetan, ez beti, baina antzerkian ere pixkat errebindikatiboak izatea. Adibidez esan duzu, Jaione aurkezle denetarik egiten duzu eta Xabierzuk idatzi, dramaturgoa zara, zuzendu ere bai. Testu horiek nola sortzen dituzuzuk? Normalean, taldean egiten dugu, bai, Jaionek oso ideia onak izaten ditu, agian idei horiei dialogoak edo hitzak, esaldiak jartzea gehiago kosta izaten zaio, baina, hor talde hona egiten dugu, bere ideia, nire imaginazioa edo, eta, bai. Igual nik pixkat visualizatzen ditut irudiak edo akzioak, eta berak erreztasun gehiago dauka hitzak edo elkarrizketak sortzeko. Orduan, izaten da pixkat bion artean, baina egia esan da gidoiak Xabiren esku geratzen dira normalean. Eta nik aipatu dut, eta zuk aipatu duzu asko Marcos goikolea da, hemen izan genuen bere garaian, inoizen naiz Dublinen egon lanaren idazlea zelako, eta berarekin aritu ginen, eta berak eman zidan zuen kontaktua, eta esan dut nik beren izenez lana aurkeztu duzuela, edo horrekin bazabiltzatela, sari bat jaso zenuten, Euskaltzaindiak sortutako 4 okerrespanago, kontaigun zue pixka bat zer den beren izenez, nik zehoza aipatu dut, baina zuek asko zobetu ingo duzue. Beren izenez hori esan bezala otsaian estrenatu genuen 4 jaialdian, Bilboko Kalderapekon egin genuen, eta, hau pixkat sortu zen, Marcos izan zen gehiago, berari iritsi zitzaion jaialdian parte hartzeko konbokatoria edo, eta noski gu normalean beti animatuak gara eta esan genuen, bai, eta gainera badakigu, Marcosek
kriston irudimena duela, kriston komizidadea, orduan, genekien, ziur testua ona izango zela. Eta gainera berak ere, zuzendari bezala pixkat probatu nahi zuen, egia da Mikel Martinezen laguntza handia ere jaso genuela, gurekin egon zen prozesuan, eta, guretzat oso obra divertigarria da egiteko, gainera hori, ordu erdi dirau, orduan, azkar pasatzen da, eta, hau sortu zen pixkat, hori, Markosen, irudimenarekin, gainera, esan beharra dago, obra honetan, gure pertsonaiak Xabier eta Jaione direla, ez daukagu gure izenak dira, eta, dena hori, beilatoki batean hasten da, Jaioneren nire aita hil egin da, eta ez dut dirurik izan, hil eta dezente bat ordaintzeko, ez? Eta orduan, hortik hasten da dena, baina gero ateratzen dira gauza pila bat, ez? Bikote harremanak, izenaren garrantziak, heriotzaren merkantilizazioa, gai asko ukitzen dira, eta gainera nik uste dut kolore asko dituela, ez? Badu hor tragedia ere, baina beti, barrearen bitartez, eta oso testu arina eta divertigarria da, bai. Aipatu duzu otsailean estreinatu zenutela, eta orain gutxi ez dut gogoan non izan zenuten emanaldia, baina okerrezpanago emanaldiaren ondoren ere solasaldi moduko bat, edo ez dakit beti eskaintzen duzuen, edo eta puntualki den hori erakunde edo udalaren arabera, edo hor zer eskaintzen duzue adibidez solasaldietan? Askotan egia esan da, antzezlan hau, tokatu zaigu egitea, adibidez, euskaltegietan, edo, euskara ikasten ari diren, ikasleekin, edo euskaldun berriak direnekin, orduan, gero, pixkat aitzakia da, gero, euskaraz solasaldi bat izateko. Bai, gero, baita ere nola, gai hain serioetan, heriotza bezalako gaietaz, nola, barre egin eta nola barrearen bitartez ere gauzak sendatu egiten diren gure ustez. Hori apuntatu dute, euskaltegi batean lan egiten dut, eta esan dut, begira, holako gauzak. Eta gero galdetu nahi nizuen pixka bat hemen, bere garaian izan genuen Maitane Perez ere, bera ere Iruñakoa da, bagian elkar ezagutzen duzu, ez dakit. Bai. Batte diferentzian igual egon zineten elkarrek? Bai, hori da, eta orain, berriz ere beste proiektu berri batean elkarrekin gabiltza, eta bai, Iruñan antzerkilariak eta euskaldunak oso gutxi gara, orduan. Nik uste dut denok elkar ezagutzen dugu, bai. Berarekin haitu ginen pixka bat, eta zuei ere galdetu nahi nizuen, Nafarroako antzerkigintza, bera komentatzen zigun adibidez, beraiei ere asko kostatzen zitzaiela, Euskal Autonomia Erkidegora, muga bat bezalakoa dagoela hor, sartzea edo mugitzea lanak, akaso gehiago joaten direla hemengo konpainiak ara euskaraz egitera, Nafarroara, baina gero Nafarrokoei, berak esaten zuen kosta egiten zaigu izugarri, emanaldiak eta lortzea, eta pixkat, zuek nola bizi duzu edo nola ikusten duzu egoera zentzu horretan? Antzekoa ere, ez, bai ikusten dugu hori Nafarroan euskarazko antzerkian beti Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak, Arabarrak, ez, eta oso ongi dago, azkenean ez dugu, ez, dena gure komunitatean eta egingo, baina bai gure ustez ere kostatzen da sartzea Euskadin edo beste provintzia batzuetan, gu saiatzen gara alik eta gehien antzerkia euskaraz egiten, baina gazteleraz ere egiten dugunean, ez da erraxa adibidez Errioxan sartzea, edo bagian norbaiten bitartez kontaktu bat egiten duzu, baina adibidez sareetan etorla sartzea, nahiko zaila da, bai. Nafarroan ere ez da erreza, Imaginatzen dut. Neri adibidez gertatu zait, nik konpainiaren batzuekin Nafarroan asko euki izan dut, baina adibidez, umen ikuskizunarekin apenas, batez. Eta esaten dugu, kuriosoa ere bai, ez? Baina, ez dakit hor ja zer dagoen atzetik, eta euskalo, baina bai, kuriosoa. Zuek ere ibiltzen zarete, ipuin kontalari, denetarik, agenda nola duzue oraintxe. Beren izenezekin badituzue emanaldiak, Xabierrek egin du, beteta, esan nahi dut. Bai. Eskerrak Paraisokoekin nagola, eta hauek lan pila egin izan dute, eta orain jarraitzen dute egiten, nahiz eta badirudienez, konpainia bukatu behar da, edo itxi behar dute.
Bai. Baina orain lehen begiratzen, martxora arte ez dute asteburu libre bat. Eskerrak. Bai. Bueno, seinale ona, ez da? Hori da. La pielekin zue emanaldiak orduan? Bueno, la pielekin hori datorren astean, ostegunean, taulara jaialdian Gasteizen, hori izango ditugu beren izenezen 2 emanaldi segituan, 7:30 eta 8:30. Hori da. Eta, bueno, baina azkenean, ikusten dugu, zaiena izaten dela gure emanaldi propioak saltzea eta ateratzea. Gainera, salmentaren eta promozioaren gauza, azkenean beste lan bat da. Eta, guri ez zaigu gustatzen, guk nahiko genuke ez, sortu, antzestu, idatzi, zuzendu, baina ez, saldu beste lan bat da, baina ere ez da inor etorriko zure gauzak saltzera, orduan, hortan gabiltza. Guk ere ikasi dugu eta pandemiaren ondoren ere konturatu gara, orain antzerkia ere eramaten ari dela toki ez konbentzionaletara, herri txikietara, ze herri txiki askotan, hori kultura kontsumitzeko, kotxea hartu eta ez dakit, Iruñara joan behar dute, edo, eta guri asko gustatzen zaigu horrelako espazioetan eta herri txikietan antzestea, ze, uste dugu ere, ez dakit, kultura edo antzerkia txoko guztietara eraman daitekeela. Orduan, guk sortzen ditugun antzeslanak oso moldagarriak dira, ez? Antzoki handi batean egiten badugu, hor, ez? Parafernalia guztia ateratzen dugu, argiak, teknikaria, ez dakit zer, baina gero moldatu behar bagara, ez dakit nongo elkartean, edo gela batean, edo euskaltegi batean, moldatu egiten gara ere. Orduan horrek, aukerak ere handitzen ditu, ez? Bai, hori ziur. Eta, galdera bat egin behar nien goiuri eta juntzai. Juntzaizu. Zu harri gainean. Agian galdera joan eginda ordularia ikusi duelako. Igual. Eta nintzen pentsatzen, eta konturatu da 12 gainean ditugula, eta tajuz ondo agurtzeko gure gonbidatuak, agian galderarik ez, eta agurtzen hasi behar dugula. Ados, arrazoia daukazu. Ikusten ari nintzen ordularia eta behiratzen ari nintzaizune, esango dira isiltzeko, bai. Eskerrik asko bikote, espero dugu gustora egon izana gurekin hemen gure 2. kafe honetan, eta esan bezala aurrera goitze egingo dugu gehiagotan, bidaliko dizugu gonbidapena beste hainbat proiektutaz hitz egiteko, 2. kafea hartzeko, eta besterik gabe, aprobetxatu dezazuela asteburua lanean eta deskantsuan. Hori da. Eskerrik asko zuei ere. Eskerrik asko. Eta asteburu ona. Agur. Oiana, zu ere agurtu bertza ditut. Uluka, oi. Ez. Uluka agurtuko zaitut. Hobe entzuten badugu gara. Ez. Oiana, zuk ere aprobetxatu ez segurua. Berdin, nik ere lan egin berdu, baina esan duzun bezala gozatu eta lan egin. Dena, lan egin, gozatu eta deskantxatu oso garrantzitsua da. Entzule, gu hemen egongo gara berriro. Astelenean goizeko 10 eta 5 zuekin 2. kafe hartzeko prest, kontari biliko gara, baina ordura arte esan duguna. Egin lan egin behar balin baduzue, gozatu eta deskantxatu. Keep calm and 2. kafea.